Ba, tira, auzoa batzuk auzo dala esango dute, baina tunelan bestaldekoak zeo zeharkel elkartzen gaitu. Bai, herri sentimentua dago. Erarte, denok ez dutzen dugu elkar. Hemen behar dugun guztia dugu, tabernak, ikastolak, ondartza xarmangarriena, por txerto, gaztetxea. Txekero, txantxagarrekati pasazit, ezte, gaur, laboari poesia eskeniko dio. Aspertu ez gara egingo hemen, platerora juten geha, eta gero trikura, eta trinka batzutan, eta platero daukagu, eta gero triku berriz, eta gero jazkena trinka eta jaetxea. Excuse me, last year arena? This is the city center. Antiguo? Ah, yes, I know. Zer da Antiguotik gehien gustatu zaizuna? Trikuari, Platero, Mandragora, Drinka, Buen Pastor? A question. Aize Horazia is Txillida, Oteiza, Eniko Goia. Which is the bus to go to the center? El Antiguo? Bai, zora garria da. Bueno, ni ondarretako naiz. Bakizu, heredatzen duzunean orko etxea da. Gelditzu zea berekin ez, zora garria. Nere Madrideko primoek beti esaten diat ez. Osa, ez dago San Sebastián baina gauza politagorik. Oain tenisera noa, nere kuñatakin eta gero xardone fresko bat eta mariskerian, Ezeizan, Arantzazun ere, bueno, hortxe biltzen da, bai, Antiguan, ondarretan, bai. Eta gero toldora, bueno ez, galerna ato rigaldotik. Bai, ba, magisterita ikesten hasitzen, eta bai, ja 8 urte edo jas ikesten, eta jo oso gustora egiz izan. Bai, igual hemen geratuko naga, master bat edo, hengo guzti, ozer. Txomin, Mikel, Leire, Maigi eta bai horre danak aurretik esaltzen itxun. Jo, azken ikizton kuadri gutamen, trikuarri, platero. Segiz izan, bizkaitxarrak egin zentzuten da, Donostiko euskera batu baina. Hasieran pentsetan nagoen nintzera gustora gongo, baina jo, eske azken egin etxin modu gamen. Ah, baina Antiguok laixe duke? Ja, barkatu, nire ez grabatu, eh? Ei! Nina ez Antiguoko jaietako datak erabakitzen dituena. Pauta jarraitzen ditudan? Bueno, ba, gutxi gora bera jai ofizialak imaginatu kaldereroak, danborra da, San Juanak. Ba, hoien data ofizialak, baino aste balenago ala beranduago antolatzen ditugu Antiguon. Ez du sekreturik. Jende asko galdetzen digu ez, zergatik dira Antiguoko jaiak bai urtarrian eta bai ekainan? Ba, bueno, asko dago ospatzeko. Urriaren hasieran ari gera pentsatzen, ba, Antiguoko porrontxoak egitea.